Arratsaldeon, eskerrik asko gurekin egoteagatik gaur esperimento berri honetan. Eta, eskerrak zuei eta eskerrak parte hartzen dutenei, bertsolariei, poetei eta rap abeslariari. Esan nahi dizuet, esperimento hau sortu zela Iralen gendela. Iralen geunden Asier Otamendi eta biok RSI-beun egiten eta ananon bertsafari bat izan genuen. Asierrek esan ziren, eraman Elisa zure poemak. Eraman nituen eta han afarian hasi ginen nik poema bat irakurtzen eta haiek erantzuten. Juan Mari ere bai hor zegoen. Eta nik nola beti daukan buruan poetak maiatzean berehala pentsatu nuen, hau poetak maiatzerako ondo egongo da. Eta horrela sortu zen esperimento berri honet, hau eta espero dut ondo pasatzea guztiok. Eta eskerrak eman nahi dut ere bai Bitar Fundazioari aretoa usteagatik eta laguntzen aldeagatik. Eta besterik gabe, gozatzea. Eskerrik asko. Arratsaldeon eta eskerrik asko guztioi gaurko poetak maiatzean ekimen sorta honetako ekitaldi honetara hurbiltzearren. Gaurkoan hotza artistaz betea dugu, poetak maiatzearen hainbat eta hainbat ekimen antolatu ditu, 7. edizio urtengoa, gure aldetik eskerrak ematea baino ez, Elisari berari antolaketan jarritako maitasunagatik. Eta hitzerako jaria bat dudan arren, ez zarete ni entzutera etorri, eta aurkeztu egingo dizkizuet gaurkoan hortzan izango ditugun bertsolari, poeta eta rap kantaria. Eta bertsolariekin hasiko naiz bigarren hiruko talde honetan, Aroa Arrizubieta, Asier Otamendi eta Andoni Egaña. Gaurkoak izango du improvisaziotik, izango du hausnartzeko tartetik, izango du errimatik, metrikatik eta nonbaitetik hasi behar izaten da horrelakoetan eta hasierako agurren egituran, datorrela hasierako agurrak kantatzera, Aroa Arrizubieta. Niretzat behintzat lehena ta horregatik eskaini nahiko dizuet dudan onena. Poetak maiatzean, zozketa kapirilean, ontzia norezean, itxaso zabalean. 5, 12, zu 24, bero 37, eta 2. Dendaraban sarturik dendetan barrena, nork esan poesia saldu zitekena. Gure merkatua da sentimentuena, eskaintzan bertso saio, rap eta poema, irrifar baten truke saltzen dugu dena. Nire azalaren bide nekatuak lurrik zaharrenarekin ezabatu. Gura nuke, zuhaitz adarrek bezala txorien uera ukitu, dardaren neurri zehatza izan. Gura nuke usta bezala itzuli etxera, beti ezberdin, gutxien uste duzunean, hasten garelako bueltatzen, isiltasuna itzultzen hastearekin. Gura nuke hizkuntzari eskuekin abia egin, ez balitzaizkit izen guztiak eroriko bidean, ezin itzularazi ordea, inoiz joan ez dena. Hitzekin oinez ikasi gura nuke.
Arratsalde on enaiz jaioa, interpretatze klabetan, bertsolaritza ezote dugu, beti orain beti bertan, ia ze berso sortzen zaizkigun, poesiaren klabetan, gure buruko territorio esploratu gabetan. Ni naiz, izotzerregina, Labasu, Bilbon jaioa, rapan aritzen zen neskatza, orain zorgina bihurtuta, mikroa eta ratza. Ez da izan erraza, emakume bakarra izana, Euskal Herrian beti defendatzen nire lana, urteak pasata jarraitzen dugu rapan, gora gure borroka gure hizkuntza traka-matraka, txakurrek bai, jarraitzen dute zaunka, ni nire bidean tipitapa, zua pizteko emakume ausarta, galdetu kalian nor daukan txinparta, kontu, kanta, kontalari aparta, bombo, kutxetan, beti sirti sarta, isu entzun, non dago zalantza, jokora itzuli naiz dena urtzeko tantaz-tanta. Desberdintasunik ez da, igorlearen asmotan, alare jasotzailea, da giltzarri kontu hontan. Bersoak dena idazten baitu, nabarmen eta lerrotan, erabatean uler daiteke, ta poesia askotan. Poesia eta bertsoa, hor bada hainbat iritzi, hoiek ondo bereiztea, oraindik enaiz iritsi. Ordu txikitan lau trago hartu, filosofiari eutsi, ta txapelketa datorrenean, ordun poesia